Kaixo, hemen Aspi, jakinek egin duen monografikorako egindako irudiaren berri ematera natorkizue. Bueno, astarik hasi nintzenean bere lanean, izan euskalduna naiz, enaiz beste zer esaldiaren inguruan aritzea pensatu nuen, neri asko pizten didan esaldi badelako eta bueno, bere lanaren ardatzetako bat izan daitekela iruditu zitzaidalako eta bueno, retratu bat egin dut, bere retratu bat. Eta bueno, monografikoa interesgarria da oso, bere lana ezagutzeko parada eder bat eta ezagutzen dezuenek pixka bat errepasatzeko beste egile asko ere baditugu. Bai testu zein irudi eta besterik ez, goza ezazue monografikoarekin, bere lanak merezi du eta. Ondo izan.